Kaitola gaztetxeko kideak gira, Azparneko gaztetxe bat, eta urtean zehar kontzertuak, bat ekitaldi antolatzen ditugu. Eta hor, Azparneko korrikan kilometro bat erosi dugu, beh, guretzat euskara garrantzitsua delako, eta bultzatu behar delako. Ze, bai, gu gure artean erabiltzen dugu, gazteak erabiltzen dugu, baina ez da gune guztietan ezin da erabili. Eta beraz, garrantzitsua iruditzen zaigu, horri bultzada baten emaitea. Geroz eta gutiago erabiltzen da, gu gure artean beti erabiltzen dugu, eta guk baitugu gure guneak, gure lagunak, eta gu gure artean bai, baina oroko gean ez da inbeste entzuten ere gazten bartetik euskara. Egia ezan bi urtero hartzen dugu eta guretzat euskara biziki importanta da eta euskarak egiten gaitu azken finean, beraz importanta da txemaiten ginoen hartzea kilometroa. Eta gazte gisa, zonar gisa. Euskarak euskaldun egiten gaitu eta azken finean euskarari gabe ez da euskal egirik eta guk euskaraz pentsatzen dugu, euskaraz ametxe egiten dugu, eta euskara gure hizkuntza da, eta guk garrantzitsua atxemaiten dugu euskaraz bizitzea, Azparneko osoko guztietan. Gora korrika. Gora korrika. Eta gora euskara eta gora euskalegia. Eta gora gu. Eta gora gaztetxea, eta gora kiakola.